Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Gaurkoan gazteak Pirineoak bialde saioan Urdazubira hurbildu gara. Bueno, hasteko, konta eguzu, zertan zabiltza momentu hauetan? Pues oraintxe berean udan pixkat, justo lanean, abuztuan herrian, eta bueno, pixkat udako sensazioekin jarran. Beraz, ni Jande ditzen naiz, Ainoan ditzen naiz, eta hogeita bi urte ditut, eta ikasketak egiten ditut Aino Pauen, eta erakasle izateko nahian. Beraz, ni Oiana deitzen niz, Ainoako aniz ere, baitut hogeita hiru urte, eta ikasketak ukatu ditut joan den urtean, eta erakasle izanen ez, uxe aska. Eskolaz kanpoko ekintzarik badago? Ekintzarik ez. Orduan gazteak nola antolatzen zarete? Modu librean, modu antolatuan? Modu... Ba, inguruko egietarat gakiga. Ba, modu librean. Bakoitzak itzen du nahi duna, gakida sararat, edo senpirirat, kanborat. Zerberi gaiteko? Gero bat dira mendiak eta batzuk bat dira mendibilaldiak iteko, bai. Gero ez da talderik prezeski. Ez, madibidez gaztak bai elgartuko gira eta jonek elgarrekin mendirat. Olako gaztak baina talderik ez da. Madibidez aritzen gira pilotan, aldi horro, baina ara, modu librean, ahont. Aizi aldira pastuko gara, orokorrean gazteek nola ematen duzu denbora librea? Ba, orokorrean nahiko tranquilere bai, sostatu giroan, igual zerbait hartzen eta hola, pues bai mendian, ezakit, botak ematen, bai, bueno, nahiko lasai, erringuruan bai. Ta, egun bat libre duzula, zein izaten da ohitura arratsaldean plan normal bat egiteko? Pues ba, normalan ez dakit, edo buelta bat eman, edo eda ostatuan gelditu edola, baina ia dare bai garela nik uste haunitz muitzen garen jendea, osea ez gara beti herrian gelditzen, pues azkenan ez da egoa lehin bertze ostatu ere ez, eta ba, azugarra murdira edo bertzerri batera, ia da garela nahiko muitzen garen jendea, bai. Eta besta egun batean, nolako aizaten da? Ba, beste egun batean, igual, osea, mugimendu gehiago, azkenean pues egun konkretuetan edo beste egunetan bai elkartzen da herriko jende gehiago, bai helduak, gazteak eta aurrak denak, eta bai, izaten da mugimendu gehiago, bai. Gazteak, orokorrean, nola ematen duzu denbora librea? Beraz, piskat ezan dugun bezala, bo, maiz elkartzen gira, eta edo hori gira pilotan, edo mendean, edo trago bat edaten, lasai, hori da. Orduan elkartzeko ze ohitura daude? Elkartzeko maiz edo joiten gira beste egietarat, zenta hor be, ez da ostaturik ez da deus, edo baten etxean elkartzen gira, hola, hola egiten dugu. Eta ze ohitura daude beste egiteko? Beraz, beste egiteko egian bertan badugu
Ebe urtero Ainhoako bestak, brazok elkartzen gira, bost egunez, eta lehenago baituko eskeak, brazok ere elkartzen gira eta beste aiten dugu elgarrekin. Gero urtean zehar, ez bada ara, ekimentza atzik, ez dugu beste egiten, ez baita ostaturik, ez tabernarik, ez da deus. Beraz joiten gira beste egitarat. Eta ligatzeko? Ebe, ez dakit ez tabernetan hasteko. Mendian, behar. Mendian, bai bat, berasoko eder bat mendian eta... Kaperana. Bai, Ainhoako kaperan eta gaztako elkartzen dira. Bikutu batzuk usten dira noiztenka. Eta bidaiatzeko? Eta bidaiatzeko gazten oiturak edo bai, jendaren oiturak. Bai, gaztean nagoatez ere eta bueno, jendean nako lakorra. Mugitzen gira, bai, edo hemen gaindi, maitu dugu egualderat joaitea, bai, kostalderat, mugitzea edo... Bai, mugitzen dira gazteak ala ere. Eta ostatuetara ateratzeko? Beste egietarat, bai, beraz. Bai, hori da. Bai. Erritaren arteko harremanak nola zuertatzen dira? Ba, egia da, pues, oida, beti besta egunetan eta hola, dela beti jende alkartzen den momentua, ez? Gazteak ere azkenan, 16 urtetan hola, ja sartzen gara Urdazuiko gazterian, eta ibiltzen gara elkarrekin ilautetan, eta ja hortik itzirazten gara herriko bestak antolatzen, eta ja hor nola denen artean, oza, gazteak antolatzen ditugun bestak, pues bai sortzen da elkarren arteko harremana edo lotura hoi, pues bai 16 urteko gazteak eta pues zaharragoen artean, eta hor pixkat sortzen dire harremanak. Bai. Hemen kuadriak ez duzue adinaren arabera horren bertze, ez? Herria izanik... Bai, bueno, bai badire kuadriak eta hola adinan arabera, baina gero holako egunetan normalki elkartzen gara denak, bai, ez dakit. Eta, bueno, zuek leku estrategiko batean bizizarete, erranduzun bezala, baina aldi berean ere bai, pues, bueno, egoaldetik hurbil, iparaldetik ere bai, orduan, zuk ikusten duzu baela bien arteko harremana? Pues, gure artean igual pixkat bai, osea, egia da gu azkenan, ara bizigaren hain mugan, osea, ez dugu igual Pirineoakola beresten gaitutenak, eta gehiago muga bat, baina ez dugu hain bertze ikusten, ze berdin-berdin gaten gara, ez dakit, Senperera erosketak itera edo Elizondora, edo bestara baztan aldera edo bortziri aldera edo iparra aldera. Orduan, ez dakit, egia da, igual ez dagoela olako harreman estuik beti, baina bai badirela loturak eta guk ez dugula inbertzigual ikusten mugaen kontzeptu hori bezala. Nola sortzen dira herriko gazten artean harremanak? Egan, enuk itxipidanik eskolan. Bai, eskolan sortzen dira eta gero garatzen dira, besta komitearekin, hori da, pala txapelketarekin, urtero bada txapelketa bat, beraz hori gazteak urtzatzen dira, mintzu dira eta taldeak hola sortzen dira. Ze garrantzi daukate harremanek lanean? Garrantzi handia dute, ez bauzu harreman honak lankideekin, ez duzun txapastuko lana eta denbora initz pasten dugu lanean, beraz gaizki pasatzen baduzu, ez dine ustez aldatzen alduzu lanaz. Eta bestetan? Jotenak lagunak dira bestetan. Bai. Eta sare sozialetan? Nek dien ere, denek baitugu sare sozialak, kasik gaztek. Bai, hola komunikatzen dugu bai, beraz, bai, sare sozialetan ere, ahemanak sortzen dira. Eta beste egikoekin ere, neski. Eta ze bertze herriko gaztekin harremantzen zarete? Ba, ingurukoak horroak, ha? Bai, horroak. Horren nuke Zuraide, Senpere, Sara, Espeleta, gazte horiekin. Zuk zera ikusten duzu badutela hauek gure bizitzetan, momentu hauetan? Ba, momentu honetan, osea, egia da hor daudela, presente daudela, eta denek erabiltzen ditugula eta hola, baina ez dakit, adibidez herrian olako eragina duten, eta bar, osea, gaur egun bai direla erabiltzen, pues, igual, herriko gazteri desberdinek, edo, pues, bai, enpresa desberdinek pixkataien publizitatea iteko, edo bereien bizibilitatea emateko, eta egia da horrekin, pues, bai, ohartzen garela igual bertze herrietan ze pasatzen den, ez dakit, Senpereko bestetan zer baden, edo, pixkat bai sortzen dela harreman bat sare sozialen bidez ere bai, gehien bat ohartzen garela ze bat pasatzen den bi aldeetan, baina bertzenaz ez dut uste olako eragin handik duen edo. Zu personalki ze kontsumo mota ematen diezu?
Pues nik personalki normala, ezakit, baitut betiko sare sozialak eta hola. Eta erabiltzen ditut, baina, bueno... Ez epatu, zein publizitatea, ez dut orain zen. Altera zait. Vale. Eta zure ustez, zeintzuk izango ziren nola orokorrean eraten, hauen alde onak eta alde txarrak? Pues alde onak igual aipatutena, bisibilidade aldetik eta hola, pues hauen hitz enpresa txiki, edo, bai, edo ekimen, edo ekitaldi, edo herriko gazteri pixkat ikustera emateko balio dutela, eta pixkat hortik jendea ezagutzera emate dutela pues, egiten duten lana, eta bar. Eta bertzaletik, pues, erabiltzen direla gero eta gehiago, eta pues, gaur egun ikusten dituzula aski gazteak diren edo aurrak direnak, pues, beti igual mugikorrak intola, eta ba, alde txar hoi izanen zuten pues, baden konsumoa. Sare sozialen eragina handia da? Gure gizartean bai, orokorki bai. Eta erabiltzen duzu herrikoen artean egoteko eta? Bai. Baituko elkarrizketak eta... Zorduak emateko eta sare sozialak erabiltzen dugu. Bai. Eta herritik kanpo dauden entzat? Berdin. Ere bai. Bai. Adibidez, beste entzat, programa eta dena sare sozialetan ezartzen dugu, bestek ikus dezaten zer proposatzen dugun, eta dena hola. Eta mugikorrak kendu dio lekua elkartu zenean egotari? Eta ustaz, egi guztietan horrek, eh? Orokorki bai, ahunt. Ustaz, bai. Musika, filmak, mugikorrek ikusten dituzu, Nola? Musika, entzun, filmak ikusi, mugikorrek egiten dituzu, Bai, nik bai. Nik bide luzeetan, batzutan autobusen edo lartuko ut musika bai. Gero filmak begiratzen gutxi. Ba, nik erabiltzot bai, mugikorrez. Youtuberrak ikusten dituz herrian? Ez, nik YouTube erabiltzen justu musika entzuteko edo pilota partidak ikusteko. Beraz, bada pilota kate bat eta horretako erabiltzen nik, gehien bat. Eta badago herrian bertako ezagunik? Ez, ikusten. Ez. Gu? Bai. Ze etorkizun iragartzen diezu sare sozialen erabilpenari? Eztakit, etorkizun biskat beldur garria. Nik bakit, ni auk entxatzen lehenzela murriztena. Bai. Zinta demora gehiagin jartzen hau erako, eta hor lanarekin eta entxatzen ez gehiago murriztena. Eta bakit hor, oai oita bi urte ditut, hemen zortzi urtetan beti nintzen. Eta hor entxatzen ez murriztena, baina lere konsentenez gehiago hainitz erabiltzen dudala dira. Bai, inalditzik berdin, harriniz piskat aplikazio batzuk entzen, ara, ez dirilako, fez dugu behar denbora hainiz pasten dugu horretan eta azkenean denbora galtzen dugu, beraz, bai. Horain berriz ere gaiez aldatzen, Urdazubi eta Ainhoaren senitasun harremanan oinarrituta, elkar ezagutzako galdera batzuk egin behar dizkizut, bueno, ezagutzen duzu Ainhoa? Bai, zautzen dut, oza, hemen Hurbilan dut. Ia da, adibidez, Urdazubi nahiko herri zabala dela, eta nik adibidez, Ainhoako plaza edo Urdazubikoa dutela distantzia berdinera, eta bai. Eta bi herrien arteko harremanik badago? Ba, erranuke pixkanaka baietz. Leheno egia da, ez dakit, laborantza munduan edo baserritaren munduan, ni boto horitzapenak gehiago elkar zautzen zirela edo elkar laguntzen zirela pues, baserriko gaien inguruan edo hola, lehenore bai dantxarineko bestan eta hola, haun nintz elkartzen zirela bi herrikoak. Bueno, gaur egun ere, adibidez horiek garantolatzen pastoral bat xaretako horien artean, eta egia da, pues, garela elkartzen haun nintz herri diferenteko herritaren artean, eta igual leheno ez ginak egun ez da nortziren ondoko herrikoak, eta horai pixkarak azaltzen nahi garela. Eta leheno pandemia baino lehenagore bai antolatzen ginuen herri aita da, zela xaretako lau herriak gehi bera eta txalarren artean iten ziren hola, kirol jarduera batzuk, bertxoak, dantzak iten zen herrika pixkat kompetizio bat bezala eta gero besta denen artean. Eta hor ere pixkat hasi zela indartzen herri hauen arteko harremana. Eta bai, orain ikuste pixkanaka igarela gero eta gehiago zautzen. Zer irudi duzu iparaldeko herriaz? Ba, irudi ona, ez dakit azkeran ez dut ikusten horako desberdintasunik ere ez. Egia da
igual batzuk ez direla herri euskaldunak, baina hala ere ez dakit ez dut uste bizi moduan olako desberdintasunik dugunik bi herriak. Zuri berdin galdetza dizut iparaldez edo egoaldez, orduan egoaldez ere galdetu dizut eta egoaldeko herrietaz zer duzu? Pues berdin ere bai, ez dakit, ez dut ikusten olako desberdintasunik, azkenean ikasi dugure ez da honitzek baztanen eta hola, pues bai badugu harremana handia baztandarekin edo honitz familiarrak dituguan, orduan bai, ez dut ikusten ere olako desberdintasunik. Pixkat, bai, osea, gu gara igual bereziak bezala bertze bilekin konparatuz, baina bueno, baitugu berdintasunak ere. Eta Pirineoen mugak badu eraginik zure ustez iparalde eta hegoaldeen arteko harremanean? Ba, justu hemen nola ez dugun holako portuik edo muga mendien mugaik erranen nuke gutiago, osea muga existitzen da azkenean hor dago, osea hementxe dugu Dantxarinea eta ez dakit baitugu bai kontrolak eta bai dena azkenean muga ikusten da hor dagola. Baina bertzalden nahiko errez gurutzatzen dugu eta nik uste batzutan ohartu gabe ere bai. Orduan egia da nik uste guretako berdintxu dela eta ez dela mugen mugak ez direla inabarmenak guretako. Eta ohiturei dagokionez, desberen bizi gara iparraldeko eta hegoaldeko gazteak? Ba ez dakit, egia erran, oza, ez ditut zautzen hain urbil-urbiletik, eta ez ditutola erran, baina nik uste nahiko bizimodu antzekoa dugula, oza, nire gazteak herrian ateratzen dire, herriko bestak antolatzen dituzte, eta bai, nahiko antzeko. Eta zer gustatuko litzaizuken galdetzea Ainhoako elkarrizketatuari? Ba, ez dakit nahiko nuen galdetu haber, haiek ze iritzi duten igual Urdazuin inguruan, edo bai, aber gustatuko zitzaioten harremanak ere bai ahonditze, azkenan gaude aski hurbil eta igual bertze iparraldeko herri batzuekin konparatuz justu Ainhoakoekin ez garain bertze zautzen eta hoi, abertze iritzi duten. Ongi ongo zen, elkarteratze bat, Xaloak esponsorizatua, noski? Bai, ongi zeintzen bai. Ezagutzen duzu Urdazubi? Bai, ezagutzen, ezagutzen dugu bai. Bi herrien arteko anaitasun harremanak izateak laguntzen du ezagutza horretan? Egan nuke ez. Ez dut uste ez, ez ez. Eta ze irudi daukazu Urdazu bi herriaz? Ebe nafartak irritipi bat, beraz aurre mendien zinguratua, eta ondoan duguna, mendien beste aldean, eta behara, irri sakmanta. Bai, bizki polita. Eta desberdin bizi zaretela arranen zenuke? Ez bortzaz. Berba, Ainhoako gazteekin... Berba? Eta kulturak ere desberdinak zarete? Ez dakit nola den Urdaz bin, baina... Bai, ustez, aski desberdina da bizi... Gero hori guk maite dugu ere musika eta besta, eta Urdaz bin ere, betxasot. Urdaz bin ere, bai. Beraz, besta egiteko modua, ustez, berdina ukan egin genuke. Bai. Eta zer gustatuko zitzaizuen galdetzea Urdaz biko gazte bateri? Ja, besta bat itean aldugunen garrikin, nahi tasuna ospatzeko, berda. Horain, elkarriztari amaiera emateko, bueno, Urdazubien inguruko informazio gehiago eskatu behar izut, zure iritzizkoak. Zure ustez, herriko txokori politenak, zentzu dira? Horrekorran, gehienak, oza, egia da herri aski polita dugula, bai plaza aski polita da, baina gero herri nahiko zabala da eta auzo bakotxak badu nire ustez bere xarmare bai. Herriko urtean zareko egun seinalatuak, zentzu dira? Ba, nik uste gaztendako behinpin ilautuak direla egunik seinalatuenak, herrian haunitz bizitugu hiru egun hauek, eta gero maiatzan izatitugu herriko bestak ere bai, hor denak elkartzen garela. Baina gero ere bai urtean zer izaten ditugu kontrabandisten lasterketa urrian, abuztuan ere antolatzen ditu daletxak burdinaren eguna, fite izanen dena, pilotaren eguna ere bai, tortilla, patata, lehiak eta hola. Osa, izaten dire urtean zehar ere ekitaldi seinalatu. Urteak dituen eguna, baino gehiago ekitaldi. Bueno, ez hain bertu. Eta kanpoko bateri zer erango zeniok zugarra murdien inguruan? Zugarra murdez, jode, gato. Ze kagada, eh? Joder! Ze bajona, eh? Bueno. Ahi ba.
Eta kanpoko bateri zer kontatuko zenuke Urdazubiren inguruan? Kontu eman dadin zein den duen xarma? Ba, erarenean hurbiltzeko unat eta hobekio pos ikusteko bere begiekin nolakoa den herri hau. Eta pixkat kontatu ere bai historia, azkenan historia unitzeko herria dela, pos bai bere kokapena ingatik, eta bai, bueno, monasterio bat duelako, Axularra ere emengoa zen, lezeak ere bai baitu ikusteko, oza, badire gauza unitz kontatzeko herria inguruan egiarra. Eta orain bai bukatzeko, lagun bateri eguneko eguna pasatzeko plan bat proposatu behar bazenioke, zein izango zen? Pues igual hasiko zen menditzuli batekin, adidez Potxoken bidetik. Potxoken bidea da Xaretako herriak lotzen dituen bide bat, baina bueno, igual Xarako lezetatik hemengo lezetara ingo nuen paseotxo bat. Gero igual aperitifa hartu herrian, herrian bazkaldu, lezeak ikustera ere gonbidatuko nituen. Eta akitzeko, pues, Irunabarra ikusi Alkerdi auzoan, handena zelaia dela, eta hoixen. Bai. Plan bikaina! Ainhoa, hobeki ezagutu eta maitatzeko, zer jakin beharko genuke? Hobekio bai. Hobekio ezagutzeko, dira egin behar da, egin biziki turistikoa dela. Bada, diende hainitz, sustut udan. Gero gehiago maitatzeko, ez biziki polita da. Egin duen bezala, arkitektura eta mendiak, zinez egin biziki polita da. Eta... Ara, besta biziki goxoak ditugu. Eta, ez dakit, maitatzeko. Ara, mendi bilaldiak, egi bakna biziki sakmanta eta... Eta gazte biziki sakmantak ere. Ara. Eta bertzerri batetik heldu den gazte bateri, ze egun bateko plan egin entzen joke? Beraz, lehenik... Joango ginen benta baterat, hartuko ginen goxaria, edo Mikelen Borda, edo Pantxoenean, hola. Gero joan ginen mendirat, gero ez dakit, trago bat hartu ostatu edekia balimada, eta gero pilotan aritu, lasai. Eta ara, piskatzi denbora pastu, kajiketan, bizki sakmanta baita. Eta asteburuko plana balitz? Habe, haste buruko plana balit, jango ginen beste egi bateratz. Hemen Ainhoako plazan gira. Hemen pastean ditugu bestak, hemen elkartzen gira pilotan aritzeko, biskat. Hemen bat dugu Eliza, eta Ainhoako zentrok dugu. Beraz, ara biziki polita, koloreekin, loreekin, ardugu egiko itxea, eta ala. Sa? Bai, gure egi polita, ardugu. Mi esker honitz gaurkoan Urdazubiko bateak irekitzagatik. Aiz, eta ederki segi. Mil esker. Aio. Aio. Beraz, ara, Ainhoa ezagutu duzu hobekio, eta be, dintzistea Ainhoat, eta Urdazubi txoetan dugu besta garrikin.